Lehoitzar izugarri bat zebilela basoan larren artean, sartu zitzaion aurreko oin nazpi batean arantza, eta handitu agitz, errenka eta min handiekin, baino ibili ezin zela. Aurkitu zuen artzaina, eta nahi zion honi adierazi, non min zuen. Eskatzen zion laguntasuna oin arantzatua eskainirik. Ikusi zuenean artzainak bere ganantz zetorrela lehoia, sartu zitzaion ikaralarria, eta gaitzik ez izatearren eskaini zion argi bat. Ordea lehoiak ez zuen ordu hartan ardi gozerik, eta bakarrik bilatzen zuen osasuna eta arantza ura ateratzea. Eta horretarako eraman zizkion artzainari bularrera bere beso biak, eta erakutsi zion oin minberatu eta arantzazatua. Berehala igarri zion artzainak zer nahi zuen lehoak, eta beldur guztiak joanik. Hartu zion beso goizotua, aztertu zituen oinazpiko bazterrak eta aurkitu arantza zartua. Atera zion poliki eta gero garbitu ere zizkion barruan handituarekin egin ziren urrustelak. Ikusi zenean lehoa ala sendatua, eskerrak eman nahirik hitz gabe. Mirizkatua zion etzainari esku gaina, eta aldi batean egon zen bere aldamenean. Egunak igarota harrapatu zuten lehoia gizon batzuek, eta eraman zuten lotuta herri handi batera. Presonderik kaiolatu baten gordatzeko eta aterazeko plaza edo tokia agiri eta langatu batera. Zezenak atera ohi diren bezala, botatzeko jangaritzak gizon gaztaina.